Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jaun, zuekin eta zure espirituarekin. Semeok, aitor ditzagun unitasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izatera. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Xabierko Frantzisko santuaren predikuari esker, herrialde asko zuregana erakarri zenuen jainkoa. Egizu, sutu daitezela, fededunen bihotzak, sinismena zabaltzeko ark izan zuen zaletasun beraz, eta poztu dadila Eliza, seme alaba ugari izateaz leku guztietan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen, eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itunkutxa eramatea. Jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea, eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatiri gainerako israeldarrek bezala. Jauna bairute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa. Ez ahaztu jaunaren ekintza hundiez. Entzunen herri nire irakaspena. Makurtu berarria nire esanetara. Ez ahaztu jaunaren ekintza hundiez, alegitan mintzatuko naiz. Aintzinako ezkutukiak azalduko ditut. Ez ahaztu jaunaren ekintza hundiez. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Markosen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus amaikei agertu eta esan zien, zoazte mundu guztira eta hotsegin berri ona izaki guztiei. Sinetsi eta bataiatzen dena salbatuko da. Sinesten ez duena berriz kondenatuko. Sinesten dutenek seinale hauek izango dituzte lagun. Nire izenean deabruak botako dituzte. Hizkuntza berrietan mintzatuko dira. Sugeak eskuetan hartuko dituzte eta edari hilgarriren bat edanda ere ez die kalterik egingo. Gaixoei eskuak ezarriko dizkiete eta sendatu egingo dira. Horrela mintzatu ondoren Jesus jauna zerura jasoa izan zen eta jainkoaren eskuinaldean eseri zen. Haiek berriz alde guztietara joan ziren berri ona hots egitera. Eta jauna bera ari zen haiekin egiten zituzten mirarien bidez hitza baiezten zuela. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, San Frantzisko Xabierren eguna dugu. Santu handia, bai, esan genezake, Nafarroan eta Euskal Herri osoan, baita mundu zabalean ere. Esan genezake gure santuek halako batzuk eukitzen dute, halako esan genezake islada unibertsala, beste batzuk askozaz ere lokalizatuagoak daude. Ezta? Eta gure sari naziok halako unibertsaltasuna duen bezala, baita ere gure San Frantzisko Xabierrek badu izugarria. Bik esan dezakegu direla gure santurik unibertsalenak eta gainera bik garaikideak eta adiskideak. Eta sari naziok izugarrizko eragina izan zuen San Frantzisko Xabierren konbertsioan bihotz berritzean gainera. Bik elkar ezagutu zuten Parisen, Sorbona unibertsitateak garai hartan etzan egoten halako unibertsitate piloa gaur egun bezala, eta gutxi batzuk egoten ziren. Haiek Parisera joan ziren, eta estudioak latinez eta izaten ziren, eta hantxe elkar ezagutu zuten. Seguru esko, bik euskaldunak, ingurukoak, bata
Nafarra, bestea Gipuzkoarra, eta hantxe elkar ezagutu zuten. Adiskide egin ziren, eta ikusi ginen, ikus dezakegu nola salinazioa aiatu zanarea erabat bihotz berritua. Iruñan hanka zauritu, eta gero Loiolan bere konbalezentzia garaian izan duzuen konbertsio sakon horren ondoren joan baizen Sorbonara. San Francisco Xavier ordea bere esan genezake gaztaroan aiatu zanarea bestelako ikuspegi batekin. Bere ilusioa mundu honetan halako letrado importante bat izatea, oso gizon deportista zan, oso kirolzalea, eta halako bizimodu esan genezake edozein estudiante eukidezakenaren antzekoa zuela. Baina Salinaziok evangelioko esaldiura gogorazi zionean, zertarako duzu mundu guztia irabaztea, zure bizia galtzen baldin baduzu. Horrek jainkoak esaldi horren bidez izugarrizko eragina izan duzuen San Franciscoren bihotzean. Eta horrek bilakatu arazi zuen historian izan duen misolari handienetako bat. Esan genezake, konporatu genezake hasi San Pablo batekin. 16. mendean, gure Xabierko santuak mundu gehiena esan genezake ibili zuela. 5 kontinentetan aiatu zen. Ameriketan gutxi, esaten duenez, Lisboatik abitu eta Brasilen halako geldialdi tekniko batekin omen zuen, eta gero handik Angolara joan zen, Angolatik, Sudafrikatik barna Mozambikera, eta handik Indiaraino aiatu zen. Pentsa, zelikutan eta Indian izugarrizko lanak burutu izan zituen. Gaur egun ere bere gorpua Indian dago, hain zuzen ere, besoa izan ezik. Besoa Erroman dago, Jesu elizan, hemen Erroman, eta gaineko guztia Goan dago, Indian. Indiak bere bizian izan duzuen eraginarengatik. Gero handik gontzan Moluketara. Gaur egun Indonesiako uarte batzuk dira, garai haietan portugesak eta egoten ziren, eta Ozeanian daude, Papua Nueva Gineatik oso gertu. Eta handik Japonera. Japonek ere izugarrizko eragina izan zuen berarengan, eta berak Japonengan ere. Hango misolari handia izan duzen aiatu zen, esan genezake beste inongo laguntzari gabe, han bat ere kristarik etzegoan, hizkuntza ere ikasi behar izan zuen, dena zerotik hasita, eta halako misolari ejemplar bat izan duzenan Japonen. Eta Japonen, kristau talde txiki bat sortu ondorean, bere ilusio dioena zen Txinara aiatzea. Baina, garai hartako bidaiak gogorrak eta izaten ziren, eta bidean gaixotu eta hil egin zen. Zeatik, Guangzhou, gaur egungo Kantondik oso gertu, hango uharte txiki batean hantxe hil zen. Tradizioak dioenez, bere azkeneko hitzak ingurun zituen denentzago hizkuntz ezezagun batean esan zituen. Eta horregatik interpretatu izan dudan, euskeraz esan zituela. Gaineko latinez, edo gaztelaniaz, edo portugesez, edo esan izan balitu, hango jendek ulertuko bezituzten, baino hizkuntz ezezaguna izateakin beti konsideratu izan da euskeraz esan zituela bere azkeneko hitzak, txikitan ikasitako hizkuntza. Eta horregatik ere euskeraren eguna eta ospatzen ditugu gaurkoan. Eskatzen diogu Xabierko San Franciscori guri ere eman dezagula halako bihotz misolari bat. Fede sakon hori senti dezagula eta besteekin konpartitzeko borondatea izan dezagula beti.
Onartu jauna Xabierko Frantzisko santuaren oroitzapena ospatzeko dakarzkizugun opari gaiak. Egizu ura gizon emakumeak salbatzeko egarriak urrutira eraman zuen bezala, guk ere evangelioaren testigu lehiatsu izanez, jo dezagula gogo biziaz, zugana senideekin batean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fedeitormen ederraz indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna, zure salbamen asmoa gugan bete dadin santuen jarraibide edarrak ere egiten digu eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu egi ardu hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun sora leon, gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erroki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, San Francisco Xavier eta apostolo santuekin eta gizalde guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu ziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurregetza, zure agospeta indarra orain eta beti Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pegatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen.
jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko begatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko begatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko begatua, emaiguzu pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Hoi jainko sakramentu honek bizu dezala gugan Xabierko Frantzisko santuak gizakiak salbatzeko izan zuen maitasungarra. Egizu gure kristau bokazioari zintzoago jarraituz, langile honei agindutako saria irits dezagula, arekin batean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, hemen jauna zuegin eta zure espirituarekin berinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak hemen zoazte jaunaren pakean. Eskerrak